nahi sorgina. Ni ez naiz sorgina. Sorgina banaiz dokumentalak begirada berri bat eskaintzen du jadanik hainbeste mintzarazi duen gai bati buruz, 16 eta 17 mendeetako sorginkeria auziak. Film honen bidez, Asisko Urmenetak sorginaren irudia landu du, marrazkilariak sorgina izaki mistiko eta boteretsu batetatik, deabruzko pertsona errudun batera nola pasa den aztertu nahi izan du. Momentu jakin batean botereak asmatu egin du, sorgina ez da lurpean bizi zen izaki bereziura, ez da izenak eta deiturak dituen jende famatura, sorgina zen emazte gaiztoa, haunizetan itxusia, bakarri bizi dena, eta gainera bere botereak deabruarekin paktu baten bidez lortzen dituenak. Sorgine iza, 1525 hasi zen Euskal Herrian eta 100 urtez 50.000 pertsona baino gehiago erail zituzten Europan, gehienetan bi potentziaren artean kokatutako lujaldeetan. Asisko historialariak eta ikerlariak tartekatuz, sarraski horien kausa ulertzen saiatu da. Sorginaren gibeletik ibili gara Euskal Herri guzian barrena, inauterietan eta ospakizunetan nola idurikatzen dugun ikusteko. Horran ibili gira Ziburun, Hernanin, Bidankozen, Anotzibarren eta leku haunitzetan. Eta ikusi dugu ze nola ekimen batzuen bidez desera ikitzen ari diren orain arte jaso dugun sorginaren irudia. Eta giazki erro historikoak zer dion. Sorgine izaren misterioa argitu nahi dutenendako, Sorgina banaiz dokumentala otsailaren 14 senperen ikusgai.